Gaueko 11:06 pronostikoak betez, 22:16 irabazi diete Senarrek eta Ugartemendiak Rekalde eta Bikuñari Gernikako Santanape pilotalekuan. Binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 12. jardunaldiko 3. norgehiagoka honetan gogora ezagun, batetik aurreko jardunaldian Senarrek eta Ugartemendiak galdu egin zutela Murua eta Gabirondoren aurka Donostian, eta Gautegi Zarteagan ere galdu egin zuten Rekaldek eta Bikuñak Zubizarreta eta Arangurenen aurka, eta aurrekoan erratu egin ginen pronostikoak ematerakoan, eta ez zuten inolako aukerari. Gaurko partida irabazita ere aurreko astelenetik jada kanpoan dira, txapelketatik kanpo Rekalde eta Bikuña. Egia esan partida hasiera berdindu xamarra izan da, batez ere bi atzelariak ikusi ditu oso ongi, kolpez fresko berez dira, bi atzelari jotzaile, kolpe bizikoak, eta gaurkoan ahal hori erakutsi dute Gernikan. Hasieran bai Senar eta bai Rekalde ikusle izan ditugu, apenas izan dute sartzeko aukerarik, apenas izan dute aukera garbirik, eta hori noski atzelarien meritua izan da, inolako zalantzari gabe. Hala ere berehala egin dute ies Senarrek eta Ugartemendiak, batez ere Beñat Senar izan da gaurkoan protagonista. Esan konpromiso handiko norgehiagoka izan da gaurkoa Senar eta Ugartemendiarentzat. Funtsezko puntua zuten, kontuan izanik atzo ere Amianok eta Eskirozek galdu egin zutela, baina hala ere 2 puntu ateratzen zizkietela, eta Zubizarretak eta Arangurenek, hau da, Senar eta Ugartemendiarekin leian dabilen beste bikoteak, bihar jokatuko du, eta horregatik gaurko puntua oso garrantzitsua zen Senar eta Ugartemendiarentzat, eta Beñat Senarrek partida bikaina egin du, batez ere ezker gantxoaren bitartez asko asmatu du, baina oro har egin du partida ona, saketik hasita, baita ere pilota sotamanoz luzatuz. Senarrek pilotari ematen zionean partidaren erritmoa erabat aldatu du, eta horixe izan da gakoa. Ugartemendia ere oso zuzen aritu da atzeko kuadro horietan, aurtengo txapelketa apur bat irregularra izan da Alkizako atzelariarentzat, zenbait partidetan asko jokatu du, beste batzuetan behar bada gehitxo galdu, gaurkoan hasiera horretan behintzat ematen ikusi dugu, eta aurrean horrek noski Senarri aukerak ekarri dizkio, eta teorian bikote honek duen atal hori gero praktikara bikain eraman dute. Hala ere, bigarren zatia bestelakoa izan da, esango nuke Rekalde lasaiago jokatzen hasi dela. Aurtengoan Bikuñak nik uste txapelketa ona egin duela, baina Rekalde aritu dela apur bat prezipitatuta, eta hasieratik kukuak oker jo zion bikoteari, eta geroztik ez diote buelta eman, ez? Nik uste Bikuñak txapelketa ona egin duela, Rekalde zenbait partidetan ongi aritu da, gauza ederrak utzi ditu, baina orokorrean partidetan erregulartasun hori partida bakar batean ere ez du eramaterik izan, eta ondorioz hause izan da ez emaitza, 12 partida jokatu dituzte eta puntu bakarra lortu, eta 22 iristean naiz eta batzuetan hurbil xamar egon, ezinezkoa egintzaile Rekalde eta Bikuñari. Hala ere, bigarren zatian asmatu du, Ugartemendia ere apur bat deserosoago ikusi dugu zenbaitunetan, hala ere 18 eta 12 aurreratu dira, Senarrek berdin jarraitu du, erakustaldia eman du gaurkoan Ataungo aurrelariak, behar zuen bikoteak Senarren alako bertsio bat, eta gaur lortu du hori, eta funtsezkoa zen, inolako zalantzari gabe. Eta 18 eta 12 horren ostean apur bat hurbildu dira, hor Bikuñak pilotaka batzu jo ditu, Rekaldek ere abaguneak izan ditu, tanto batzuk eginda, baina azkenerako 22 eta 16 amaitu da norgehiagoka, eta egia esan arnasaldi sakona, 5. puntua Senar eta Ugartemendiarentzat, behar zuten puntu hau. Orain bihar presioa Zubizarretak eta Arangurenek izango dute irabazteko, Murua eta Gabirondoren aurka arituko dira hauek, ikusiko dugu ea zer moduz moldatzen diren, eta aldiz Rekaldek eta Bikuñak
urrengo bi partidetan ahalik eta itxura onena ematea izango dute xede eta txapelketa, aldela bintzat, 3 punturekin amaitzea naiz eta oso zail izango duten, eta bestalde Xabi Rekalderentzat, urrengo erronka buruz-burukoa izango da. Lauterdikoa izan zuen lehen txapelketa bikaina jokatu zuen finalerdietara iritsiz, eta kontuan izanik debutaria zela hala ere multzo buru geratu zen, oso multzo exigente eta zail batean. Hala ere, gero finalerdietan Unai Amianok irabazi egin zion, bere herrian bertan Diman, eta orain binakakoa ez zaio ongi joan, buruz-burukoa izango du urrengo erronka, eta hemendikan aurrera horretan jarriko da buru belarri, eta horretan esango nuke B serie mailan oso kontutan hartzeko pilotaria izango dela, aurrean baitu gaia jokatzeko eta tantoak amaitzeko, eta kolpe biziko pilotaria baita. Beraz, ikusiko dugu ea Xabi Rekalde zenolako garapena izaten duen profesional mailan hemendik aurrera. Gogoratu, Senarrek eta Ugartemendiak 22, Rekaldek eta Bikuñak 16 Gernikan.